Erregeuneko meza nagusiarekin eta ate santuaren irekirarekin Donostiak Elioztarrutia jubileoari hasiera eman zion kultura eta hezkuntzarako dikasterioko prefektua Jose Tolentino de Mendoza, Frantzisko Aita Santuaren ordezkariaren etorrera eta parte hartzearekin. Kardenalak nabarmendu zuenez, erregeunaren ospakizuna argiaren festa da, bilatzaileen erromesaldia eta agurtza ekintza. Jose Tolentino de Mendoza Arantzazuko santutegi ezagutu eta Donostiako akordioean hitzaldia eman zuen. Egungo elizan kulturak, espiritualtasunak eta ondareak duten garrantzia azpimarratu zuen. Goizean kardinala jakimina handia erakutsi zuen Arantzazun. Arratsaldean akordioean kultura eta erlijio ondarea zaintzeko beharra azpimarratu zuen, hau da, ondare horren aberastasuna eta sanaia belaunaldi berriei helaraztea. Asteazkenean kardinalak gure kultura are ezagutzen jarraitu zuen. Txilidalekun goizean bisita gidatu batez gozatu zuen eta arratsaldean berriz hitzaldi eskaini zuen Deustuko Unibertsitatean. Bertan egi bizia bilatzearen beharraz hitz egin zuen eta baita Unibertsitate Katolikoak duten konpromisoa etengabeko berrikuntzarekin.